Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera. Gaur gurekin platoan izango ditugu alde batetik saretik Mikel Mundiñano eta Izadi Gurasoekin plataformatik Itxaso Torregrosa eta bestalde Gazteok bai ekimenetik Gaizka Nabarlaz. Baino lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko otsailaren 24a da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1933 urtean, urtarrilaren 11an Casas Viejasen gertatutakoa debatitzen ari zirenean, Espainiako Korte gobernuari konfiantza berretsi zioten 173 boto alde eta 130 aurka. Hala ere, investigazioa ireki zen eta geroxeago Manuel Azañaren gobernua erori zen. Urte batzuk beranduago, 1928an, New Jerseyko DuPont de Arlington fabrikan nilonezko lehen produktu fabrikatzen hasi ziren hortzak garbitzeko zepilloa. Egun berean, baina 1981 urtean, Antonio Tejero teniente koronelak bere burua entregatu zuen 20 orduz gobernua eta Espainiar diputatuak bahituta eduki ondoren. Bukatzeko gaur bezalako egun batean, baina 1983 urtean, Estibaliz Robles Aranguiz Estitxu euskal abeslaria hil zen. Errepasatu dezagun orain aste honetako agenda. Gaur otsailaren 24a osteguna, arratsaldeko 5:30 Dani Martirenaren eskutik tailerra 6 eta 10 urte bitarteko haurrentzat Txantreako liburutegi publikoan. Bestalde, arratsaldeko 6etan San Frantziskoko liburutegi publikoan Isabel Salcedoren eskutik Kamixiba ipuin kontalaria. 6etan ere, baina Atarrabiako kulturretxean Virginia Elbiraren eskutik Joaldunen soinua ipuin kontalaria. Horretaz gain, Nafarroako antzerki eskolan bertso saioa arratsaldeko 7:00. Eta ordu berdinean, baina uharteko kulturretxean 17. aidanez liburuaren aurkezpena egingo da. Eta ostegunarekin bukatzeko arratsaldeko 7:30 Iruñeko Zaldiko Maldikon irakurle taldea bilduko da. Otsailaren 25ean ostirala arratsaldeko 5:00 mozorro tailerra eskainiko da Txantreako Salestarretan. Bestalde, arratsaldeko 8:00 kontzertua Zentral Cafe Antzokian Bulego eta Bengo taldeen eskutik. Ordu berdinean, baina Iruñeko Indara aretoan beste kontzertu bat Afuren eskutik. Baratzean kontzertua ere ordu berdinean, baina Atarrabiako Santos 6. Jakitunaren plazan. Arratsaldeko 8:00 ere Bianai filmaren proiekzio eta solasaldia egongo da Bernardo Atxagaren eskutik Golem Yamaguchi aretoan. Otsailaren 26an larunbata Ibaiertzen garbiketa auzolana ateraldia egongo da. Ondoren, goizeko 11etan 5 eta 10 urte bitarteko haurrentzako tailerra eskainiko da Zibibos Juslarrotxan. Eguerdiko 12:30 Arturo Kampion euskaltegiaren eskutik jaialdia ospatuko da. Bestalde, arratsaldeko 5:30 2 eta 11 urte tarteko haurrentzat koadernak eta japoniarra ikastaroa eskainiko da Zibibok Sanduzelainen. Arratsaldeko 6etan Nire beldurrik maiteenak antzerkia ikusgai egongo da Mutiloako kulturretxean. Geroago arratsaldeko 6:30 Ilusioak amesten magia saioa eskainiko da Zibibok Sanduzelainen Itzal Magoaren eskutik. Larunbatarekin bukatzeko 8:00 aurrera kontzertuak Toten aretoan Anestesia eta Smog taldeen eskutik. Agendarekin bukatzeko otsailaren 27an igandea, Zaldiko Maldiko kale jira egingo du Zaldiko Maldikotik hasita. Aztertu ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dioenez, PPk Feijori ardura eman dio eta honek baldintza gisa jarri du militantziak hautatua izatea. Honen azpian egunkariak gorriz idatzi du Del Burgo Kana Beltran Nafarroako PPko presidenteren dimisioa eskatu duela Egeako barne maniobrekin kolaboratzeagatik.
Bestalde, egunkariak ohartarazi du isileko omikrona kutsatuen 10% eragin duela. Beherago Nordex, Nafarroan hidrogeno elektrolizatzaileak egiteko asmoa duela jakinarazi du egunkariak. Horretaz gain, Ukrainiak salbuespen egoera ezarri eta erreserbistak mobilizatu dituela azpimarratu du. Gainera, beherago Navarra Sumak eta PSNek klima aldaketaren legean fiskalitate berdea errefusatu dutela jakinarazi du Diario de Noticiasek. Azalaren beheko aldera begira alde batetik egunkariak jakinarazi du Unai Lasok Iturrama BHIko DBH-ko ikasleek antolatutako pilota txapelketa babestu duela. Bestalde, Arrasate igandean lehen mailako 150 partietara iritsiko dela Erreala eta Osasuna zuzentzen nabarmendu du. Eta bukatzeko egunkariak ohartarazi du X-Gravitik apirilaren 2an munduko pilotu onenetako 2 ekarriko dituela Nafarro arenara. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Egunkari honen lerroburu nagusiak dioenez, PPko baroiek Feijóori dei egin diote Pablo Casadoren leku hartzeko, nahiz eta Casado apirilera arte jarraituko duen. Ondoan egunkariak gorriz nabarmendu du Nafarroak ikasgelen konfinamenduarekin amaitu nahi duela. Beherago argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak, emozioa funesera itzultzean. Goiko aldera itzulita grisez azpimarratutako lerroburuetako lehendabizikoak horrela dio, lo dagoen zubia Parmako gotorlekuan. Bigarrenak ordea horrela dio, Sanzolek esenara eraman du golema, eta bukatzeko hirugarrenak horrela dio, itxaroteko konpasa eta soar berriagatik. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusiak dioenez, Casado entregatu da eta baroiek trantsizioa antolatu dute PPn. Ondoan egunkariak nabarmendu du Auzitegi Gorenak PSB ITPren 83 kaleratzen deuseztasuna berretsi duela. Horretaz gain PPko euskal liderrek nola edo hala bizirau nahi dutela adierazi du egunkariak. Bestalde, Errusia eta Ukrainiak gerra irekiko agertokirako prestatzen ari direla ohartarazi du egunkariak. Ondoan, argazki batek lagunduta egunkariak Malen Ruiz de Azuaren aipua nabarmendu du eta horrela dio, ez naiz marka honekin konformatzen. Horretaz gain egunkariak Peio Gerraren erreportaje baten izenburua azpimarratu du eta horrela dio, Zabalztarrak erratzutik hormara beren konpromisoa zela medio. Bukatzeko Garak DV Guisado eta J. Bordel politologoen aipua nabarmendu du eta horrela dio, Italian zentro eskuinak eskuin muturrak gora egitea ahalbidetu zuen. Berria egunkaria aztertuko dugu orain. Alde batetik egunkariak jakinarazi du Abelin Linazisoro aktore idazle eta militante abertzalea atzo hil zela. Beherago azalaren lerroburu nagusiak dioenez, abortatzeko epea 12 astetatik 14 luzatu dute iparraldean. Beherago argazki batek lagunduta eta larien jasa azpimarratuta horrela dio hurrengo lerroburuak, auzibidea irabazi dute PSBko langileek. Horretaz gain egunkariak nabarmendu du Jaurlaritzak gutxieneko diru sarreraren eskumena hartuko duela. Bestalde ertzaintza Elizari lotutako 51 sexu abusu ikertzen ari dela jakinarazi du. Ondoan argazki batek laguntzen duen lerroburuak horrela dio, arropa kontsumo etengabearen zirkulua. Honen ondoan loraldia jaialdia martxoaren 7tik aurrera egingo dutela 26 ikuskizunekin nabarmendu du berriak. Bukatzeko azkeneko lerroburuak dioenez, Ukrainiako parlamentuak larrialdi egoera ezarri du hilabeterako. Euskal Herria irratia bukatzeko. Lerroburu nagusiak dioenez, hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzeko kalera atera dira zahar-etxeko langileak. Bestalde Del Burgo, Kana Beltrani PPNko burutza uzteko eskatu diola nabarmendu du Euskal Herria irratiak.
Eta bukatzeko OEIS patronalak Nafarroako esku hartze sozialeko hitzarmena inpugnatu duela azpimarratu du. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur osteguna fronte hotz baten ondorioz, hodeiak ugaritu egingo dira eta euri apur bat egingo du. Egunaren hasieran hodeiak eta ostarteak ikusiko ditugu, hego-mendebaldeko haizea ibiliko da eta ateri eutsiko dio. Baina goizak aurrera egin ahala behodei gehiago agertuko dira. Egunaren erdiko orduetan haizea ipar-mendebaldera aldatu joango da eta lehenengo euritantak botako ditu. Arratsalde gau partean behodei dezente ikusiko dugu eta batez ere kantauri isurialdean eta egunaren amaieran euria egingo du. Temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira eta azken orduetan elur-kota 1300 metro inguruan egon daiteke. Ostiralean atzera egingo du, baina temperatura are gehiago jaitsiko da. Goizaldean eta goizean goiz euria egingo du batez ere ipar partean, baina orduek aurrera egin ahala atertuz joango da eta ostarteak irekiko dira. Arratsaldean giro argitsuagoa izango da, baina ipar-ekialdeko haizea ibiliko da eta maksimoak 2-3 gradu jaitsiko dira. Negu giroa nagusi elur-kota 1000 metro inguruan egongo da, egunaren amaieran temperaturak azkar bera egingo du eta hegoaldeko zenbait lekutan izotza egingo du. Gaurkoan Platora saretik Mikel Mundiñano eta Izadi gurasoekin plataformatik itxaso Torregrosa etorri zaizkigu Platora. Kaixo biei, zer moduz? Ongi izan beharko. Ongi. Bueno, konta iguzu pixka bat Izadiren eta Izadien gurasoen kasua entzunda dago, baina testuinguruan jartzeko azaldu guzu pixka bat, zer gertatu da eta nola bilakatu dira 3 urte hauek. Bueno, nik uste pixka telena kokapen moduan edo testuinguru hori kokatzeko orduan edo azken batean aipatu behar duguna da euskal presoei aplikatzen zaien salbuespen legedia, ez? Zergatik esaten dugu hori, momentu honetan euskal presoen kolektiboko preso guztiei aplikatuko balitzaie legedia arrunta guztiak edo gehienak momentu honetan egongo liratekelako kalea zapaltzen, ez? Bai baimenekin, bai 3. graduarekin, bai baldintzapeko askatasunarekin, ez? Horrek zer esan nahi du, kolektiboak berez erabaki zuenean legeak ematen zituen aukeren bide hori jorratzea, nolabait ere bi oztopo nabarmen plantatzen zitzaizkiela, ez alde batetik testuinguru konkretu batean eraikitako salbuespen legedia, eta bestetik legedi horren nolabaiteko interpretazio maltzurrena eta mendekatiena nolabait ere aurrera eramateko prest dagoen Audientzi Nazionaleko espetxe zaintzarena, ez? Hortaz, arazoa hor dago, ez? Arazoa dago momentu honetan beste testuinguru batean gaudela, eta hor aipatu dela badirela ja 10 urte etak bere jarduna edo bertan bere utzi zuela nolabait esateko, eta beste testuinguru bat izanik ere bai, momentu honetan oraindik euskal presoei salbuespenezko neurriak aplikatzen ari zaizkiela, ez? Hor kokatzen dugu momentu honetan gutirekin gertatzen ari dena eta beste hainbat kasuetan ere gertatzen ari dena, ez? Etengabe, Audientzi Nazionaleko espetxe zaintzako epaitegiak oztopoak jartzen dituela presoak beraien etxerako bidea garatu ahal izateko. Eta, oraintxe duela gutxi, kartzela tratamendu batzordeak Izadiren aitari eman zion 3. gradua ez, baina Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak atzera bota du, eta berriro kartzela eraman. Orduan, zuek horregatik sarek mobilizazioak egin zen dituzten, ordu nolako izan ziren mobilizazioak eta zer salatzen zen duten egun horretan? Azkenean aipatu duan salatu nahi dugu, ez, igual itxasok zehazkiago komentatuko du, nola izan duden Irati, Izadi, Gutiren, Izadiren eta Mariaren egoera azkeneko 3 urte hauetan, ez? Baina azken batean guk hori salatzera gatoz.
uste dugulako momentu honetan salbuespena aplikatuz, momentu honetan bizikidetzari eta elkarbizitzari oztopo bat eta oztopo bat jartzen ari zaiola, ez? Eta hori salatu genuen lehengo eguneko elkarretaratzetan, eta hemendik aurrera ere jarraituko dugu salatzen, ez? Nik uste dute 3 urtetako atzera begira egin ezkero, itxasok igual hobeto komentatuko duela nola joan diren azkeneko 3 urte hauek, kasu horretan. Ba, izan dira hoientzako 3 urte gogorrak eta politak, ez? Eta data hori hurbildu ahala, gero eta gogorrago. Aipatzen zuenaren aritik, azkenean bereik bizi izan dute beste euskal preso asko bezala, salbuespeneko legedi horretan bizi beharra, baina gehiago ume batekin, ez? Aurretik familia askori pasa zaien bezala, Inigo eta Maria aita eta ama izan ziren espetxean egonda, izadi espetxean jaio zen. Eta bazekiten ez, momentu hau hurbildu zitekela, baina guk hasieratik aldarrikatu duguna da, esan bezala lege aplikatu dadila, umeen beharrak erdigunean jarrita. Azkenan ume bat barruan dagoenean, lehenetsi behar dena da bere ongizatea, bere eskubideak betetzea, orduan hori da eskatu duguna, ez? Batetik gurasoek duten eskubidea, baina gure kasuan batez ere txikiak duen eskubidea gurasoekin egoteko. Eta hasieratik eskatu gure bereizketa hori eman ez edila, baina bidean ere borroka txiki asko egon dira, ez? Izanik aita ikusi izateko, pandemian kalera atera izateko, elikadura osasungarria izateko, orduan espetxa beti da etengabeko borroka bat, baina ume bat tartean dagoenean, espetxak ez daude prest umeak bertan egoteko, orduan etengabeko borroka bat, Inigok eta Mariak esaten zuten bezala, izadi ongi egoteko, ez? Orduan, 3 urte politak, ez? Aitatasuna eta amatasunagatik, baina gogorrak. Eta oraintxe aipatutako Auzitegi Nazionaleko fiskaltzaren erabakiaren inguruan, izadi gurasoekin plataformatik, zer erabaki egin da edo zer egingo da hemendik aurrera? Ari gara pixkat baloratzen, ez? Nola kudeatu guztia. Aipatu ben bezala, beste atzera pauso batzuk ere eman dira, guk hasieratik esan genuen izadik behar zituela ama eta aita kalean, 3. gradua jaso zuenean Inigok, ez? Baloratu genuen, etzela nahikoa, baina aurrera pauso bat zela, positiboki baloratu genuen, baina ama ere behar zuela, ez? Eta horretan genbiltzan, hain zuzen aldarrikatzen, aita ez edila lotara joan, benetan ongi zaindu ahal izateko izadi, hori izan baitzen argudioetako bat 3. gradua emateko, eta ere ginen eskatzen ere ama behar zuela ondoan, ez? Eta hori gutxi ez, eta atzera pausu itzela. Azkenean, umeak bazekien hori gerta zitekela, baina ja azaldu zioten ez, behintzat aita izango zuela, eta egun batetik bestera, egonkortzen ari zenean, aita ere kentzen diote, ez? Orduan, kriston paloa izan da, eta hori, baloratzen zer egin daiteke, baina azkenean utzi dute tutorerik gabe txikia kanpoan, eta hori, jarraitzen dugu aldarrikatzen behar dituela, ez? Aita ama, biak, baina lortzeko irten bide bat, kasu honetan Maria eta Inigorentzako, egoteko sikiera bietako bat umearekin kalean. Egoera honek nola eragiten dio izadi bezalako haur txiki bati eta gurasoei ere bai? Esan dudana, ez? Azkenean egonda 3 urtez, batez ere amarekin 24 orduz. Bere referente nagusia afektiboki bere ama da. Aita ere, azken aldian, zorionez, baina behar ditu gurasoak. Orduan, ume aurkitu da, gainera pandemia karrapatu dio, eta egonda kasi 2 urte kalea zapaldu gabe, bere inguruko beste figura, atxikimendu figura horiekin harremana garatu ezin da, eta egun batetik bestera, hilabete bat egon zen berriro kalera ateratzen harreman horiek berrartzeko, eta kokatzen da, herri berri batean, toki berri batean, apenas ezagutzen ez duen jende pila batekin, eta pentsa 3 urteko ume batentzako hori zer denez, eskola hasi, eta hori dena bere segurtasuna eskaintzen dioten figurari gabe, ez? Orduan, esan bezala gogorra. Eta hasiera batean behintzat aita izateak lagundu zion asko, baina azken astea oso gogorra izan da denentzako eta bereziki umearentzako. Gurasoek errepikatzen dute behin eta berriz umearengatik duten kezka, ez? Pentsa 3 urteko ume bat esaten dizunean aitatxo joan mesedez berriro, ez? Orduan, gogorra. Zuk, Mikel, azaldu bezala, hemen hasten da euskal preso baten egoera, hori kartzelan egon da, haur txiki bat izatearekin, ez? Orduan, honen aurrean, zer konponbide daude edo zer egin beharko litzateke? Bueno, hasieratik esan duguna, legea aplikatu ezkero, hemen urrats asko emango zirela esaten ari garen norabide horretan, ez? Orduan, hori ikusi behar dena da, eta azpimarratu behar dena da, zergatik momentu honetan ez diren urrats horiek emateko aukerak sortzen edo zergatik batzuek oztopatu nahi dituzten etxeratzeko bide horiek, ez? Legean oinarritutako etxeratzeko bide horiek momentu honetan oztopatzen ari direlako, audientzia nazionala den aldetik, ez?
Hori da benetan mahai gainean jarri behar duguna, borondate politikorik ez dagoela, nolabait ere euskal presoen etxeratze hori gauzatu ahal izateko, ez? Eta hori azken bururaino eramateko, momentu honetan badaudela sektore batzuk, hori oztopatu nahi dutenak, ez? Eta, guk uste duguna da, hori salagarria dela, horrek momentu honetan elkarbizitzarako eta planteatzen dugun gizarte hobe bat eraikitzeko bide horretan oztopoa delako, eta hori nabarmendu behar dugu, momentu honetan badaude alde guztietatik, nolabait esateagatik, urratsak ematen ari diren garai honetan, eta erakundeak bere jarduna utzi zuenetik 10 urte pasatu direnean, eta nolabait ere baldintzak sortzen ari direnean holako urratsak emateko, badago sektore bat, badago momentu honetan Audientzia Nazionalako esparru bat eta beste hainbat sektore ere bai, nolabait ere hiltzatu nahi gaituztenak iraganean, eta ez dutena nahi aurrera pausurik eman, azken batean herri honetan oraindik sufrimendu bat badago, eta ez zaio konponbiderik eman nahi momentu honetan dagoen sufrimendu hori. Ikusi dugu ez, Izadiren kasuan da azkenean sufrimendu doakoa, ez? Eta azkenean hori denentzako beharrezkoa dira irtenbideak, baina kasuenek adierazten du borondatea dagoenean oso erreza dira irtenbideak bilatzea. Esan du bezala preso asko egon litezke kalean, eta gero kasu honetan Inigo eta Mariaren nahiko balute kalean egon litezke, eta sufrimendu pila batek egin, eta borondatea da falta dena, ez? Hasiera batean ematen zuen bazegoela, Inigo askatuta, eta hori, ikusten da nahi izan ez gero soluzioak direla oso errezak. Eta gero hemen Euskal Herrian hasieratik eskatu dugu, ez? Aurretik ere suarekin, iratirekin, orain Izadirekin, ez dagoela planik, ez? Ama edo aita izateko Euskal Herrian ere, ez dago amentzako modulorik, familia modulorik, pisurik aukerak ematen dutenak ere, espetxean daudenak ere, umeak izateko aukera izatea eskubide guztiak izan da, ez? Eta aipagarria da hori, ez? Momentu honetan, bai gutik, bai orain dela hilabete batzuk Jon Crespok eta bai aurrera Une Ifanok ere bai, momentu honetan, aukera baldintza guztiak betetzen zituztela 3. graduan egoteko, 3. gradua nolabait ere 2. gradutik 3. gradura pasatzeko baldintza guztiak betetzen zituztela, hala onartu zieten beraiek zeuden espetxetako junta batzordeak hala onartu zieten, hala eskatu zuten 3. gradura pasatzeko, eta berriz dio eta Audientzia Nazionala izan du da hori oztopatu nahi izan duena, ez? Baldintza guztiak betetzen dituzten arren, nolabait ere 3. gradu horretarako bidea egiteko, ez? Itxasok esan duena, borondate kontua da, eta konponbidean jartzeko, hor itxita dauden, iraganean hiltzatuta dauden horiek jarrera aldatu beharko lukete. Horren arira pixka bat, zuen salaketen aurrean eta zuen aldarrikapenen aurrean, erantzuna ikusi dugu zein den, baino arrazoiak edo zertan oinarritzen diren aipatzen dute, edo hori, zer erantzuten dizuete? Azkenean, beraien helburua da, nolabait ere, hemen urtetan egon den gatazka hau, incluso desitxuratu, ez? Eta nolabait ere jarri nahi dute euskal preso horiei jarri nahi dizkieten baldintzak ahalik eta zailago edo oztopatzeko, ahalik eta gehien oztopatzeko beraien etxerako bidea, ez? Beraiek argudiatzen dutena etengabe da barkamenaren asunto horrekin, ez? Eta gogoratu behar duguna da euskal presoek, okerrez baldin banago, 2003tik aurrera egiten ari diren ibilbidean, nolabait ere, ari direla urratsak ematen, azken batean onartzeko, gatazka baten erdian beraiek ere bai mina eragin dutela, eta hortarako, hori nolabait ere adierazi dute 1000 modutan, ez? Gutik, bai Jon Crespok, momentu honetan etxeratzeko prozesu hori martxan edo urratsak ematen ari diren preso guztiek onartu dituzte biktimekiko nolabateko empatia ariketa horiek, baldintza guztiak bete dituzte momentu honetan 3. gradura pasatu ahal izateko, eta hala ere, behin eta berriz, aurkitzen gara, oztopo horrekin, ez? Oztopo horrekin nolabitera adierazten duena da, batzuen interesa, gatazka garaile eta irabazleen terminoetan kokatzeko, ez? Uste dugu hori ez dela modua hemen gauza konpontzeko, eta nahi baldin badugu etorkizuneko herri bat eraiki non atzean utziko ditugun garai bateko sufrimenduak, holako urratsak, holako erabakiak oztopo direla eta azkenan ulergaitzak direla guztiontzako, ez duk hori etengabe errepikatzen dugu, baina egia da, oraindik badaudela sektore batzuk hori oztopatu dutenak. Aitzakiak besterik ez dira, nik aurrekoan irakurri interneten asko gustatu zitzaidan jartzen zutela hori,
aitzakia bat bestelik ez dela, ez? Bai, barkamenaren hori eta jartzen zuen. Barkamena eskatu barko lioketela batzuk ume guzti horiei orain gaur egun sortzen ari diren sufrimendu horrengatik, ez? Ari dira hitz egiten beste sufrimendu batzuetaz, beraiek egunero sufrimendu bat sortzen ari diren horretan, ez? Bai, onartu dezagun herri honetan gizarte osoa sufritu dela modu batean edo bestean, eta nolabait ere sufrimendu hori herri honen ekuaziotik kentzen baldin dugu, guztiok atera bat garela irabazle, ez? Eta hori da momentu honetan mahai gainean garrantzitsuena, ez? Iraganari begiratu gabe, mendekuan oinarritu gabe, badaude aukerak aurrera egiteko, herri bezala aurrera egiteko, eta nolabait ere azken batean presoen korapiloa askatzeko bidean jartzeko, ez? Ze oraindikan eskubide urraketetan oinarrituta eta salbuespen legedian oinarrituta herri honetan sufrimendua bada. Eta bai sarirentzako eta bai Izadi Gurasoekin plataformarentzako ere bai, zenbateko garrantzia dauka kalera ateratzea, mobilizatzeak eta hori salatzea egoera hau? Niretzako ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da bestela egoera asko ez direlako ezagutzen sikiera, ez? Oda oso importantea da batetik ezagutaraztea egoera guztiak, eta gero ere, nolabait aglutinatzea indarrak ahalik eta sektore gehienek eskatu dezaten hori, ez? Guintzat plataformarekin oso pozik gaude erantzunarekin, eta ni oso konbentzitua nago garaian lortutako horrekin, ez eta horrein atzera egin duen, horretan garrantzien izan duela jendearen mobilizazioak, ez? Edo norekin hitz egin dugunean, ulerte ezina zen egoera, eta nik uste jendeari azaltzen badiozu benetan zer gertatzen ari den, ez bada sektore reakzionario horiek, jende orokorrean oso bat datorrela, ez? Orduan, hori da ulertu behar dutena, jendarteak ikusten duela da, soluzioak bilatzeko momentua dela, kasu honetan umeen beharrak ere betetzekoa, eta orduan nik uste dukala bere biziko garrantzia. Zabaltzea egoerak eta gero ere kalera ateratzeak, ez? Baita presioa egitea eta bultza egitea, erabaki, guretzako ulergarriak ez diren erabaki horiek aldatu ahal izateko, ez? Uste dute, klabea dela kalean egotea, klabea da baita ere eragile sozial, sindikal, politiko eta norbanako ezberdinekin adostasunak lortzea norabide horretan, eta hori ere uste dut bai plataformak eta bai sarek ere aurrera eramaten dugula, hori garrantzitsua da, eta kaleko mobilizazioa garrantzitsua da, nolabait ere presioa egiteko eta saiatzeko egoera konpontzen. Eta zuen artean nola antolatzen zarete elkarlanean aritzeko? Gu ibili gara bastante burlatan eta algortan gure pedora pixka bat, baina beti sareren laguntzaz eta koordinazio horrekin. Azkenan esan duguna, ez? Gu zentratu ginen batez ere sortu ginen, Marieta Inigoren inguruko batzuk indar berezia egiteko honetan, baina ez dira bakarrak, ez? Hemendik pasatu direnak, harremana izan dugu ere Iratiren plataformarekin, Subarenarekin. Guretzako importantea da, salatzea kasu honetan, momentu honetan, espetxan dagoen ume horren egoera, baina beti argi izan dugu etzela bakarra, ez? Orduan, nolabait salatu behar genuela, horren ari gara esaten, Maria Izadik ezin izan ditu bezarkatu gurasoak atera zenetik, baina 10 ume daude Euskal Herrian COVID-agatik gurasoak bezarkatu ezinik, ez? Orduan, guretzako beti importantea izan da, gu gurean zentratzea, ez garelako beste zeren boz goraiu, baina bai oso kontziente izan da beti, zela ume bat gehiago, ez? Egoera horretan egon dena, eta zentzu horretan sarek beti landu du, ez, gai hori ere bai. Gure lan hildoen barruan, motxiladurunen lanketa ere badago, hasiera batetik, hasieratik Izadi plataforma sortu zenean, nolabait ere, hartu emanean egon gara, modu batean edo bestean, gutxiago edo gehiago, baina beti ere bai, harremanean, gauzak antolatzeko orduan ere bai, koordinazio bat. Eta bai saretik eta bai Izadi Gurasoekin plataformatik, ze helburu zehaztu dituzu hurrengo hilabetetarako? Karo, guk hasiera batean genuen buruan hori, ez? Behin Izadi aterata, tamalez bihurtuko zela motxiladun ume, esan dudan bezala, beste asko bezala, ez? Eta ja, nolabait plataformak urtu behartzuela horretan, ez? Eta horretan gaude, gertatzen dena da, Inigoren berri honek, nolabait piztu duela berriro erantzuteko behar hori, eta, momentuz hori egin genuen aurrekoan batera, eta ikusi barko dugu horrego hilabetetan zer gertatzen den, nola dagozen gauzak, Inigok ere kondena amaitzen duztaian, ordan, ikusi barko dugu ere. Baina, aldarrikapenak genituenak tamalez bere horretan jarraitzen dute, ez? Familien moduloena, guraso guztien Euskal Herriratzea, espetxean ama edo aita izateko eskubidea, zoritxarrez ez dugu gehiegi lortu zentzu horretan, orduan, aldarrikapenek jarraitzen dute bere horretan, ez? Baina, guk ere bai, hiru eremutan, ez? Azken batean, alde batetik egiten ari salaketa, ez? Hau da, momentu honetan, oraindik orain, Euskal presoen eskubideak urratuak dira, horren salaketa egitearena, beste alde batetik lehen aipatu duana, harremanak egitearen garrantzia, eragile sozial, politiko, sindikal,
norbanakoekin, instituzioekin, harremanak, akordioak, kontsentsuak lortzeko bide horretan, eta hirugarren hanka garrantzitsua dena baita ere, kalera, ez? Kaleko aktibazio hori, gizarte aktibazio hori, nolabait ere, jendartearen gehiengo batek adierazteko honi soluzio bat egon behar diogula eta konponbidean jarri behar ditugula sufrimendua eragiten duten arazo guzti horiek. Honen aurrean, goera honen aurrean, zeintzuk dira zuen aurre ikuspenak itxaropentsu begiratzen diozue etorkizunari? Igual galdera zaila da, baina pixka bakoitzak uste duena. Egunaren arabera. Bueno, nik espero dut urte hau nahiko erabakilorra edo garrantzitsua izatea ere bai, presoen konponbidearen lan guzti horretan, ez? Hori da nik nahi duan, uste gauz bedan hona joango diren, ez? Baina egia da horrendikan urrunketarekin ez dugu amaitu, ezin dugu gutxietsi, ezin dugu normalizatu nola baitere normala ez dena, eta momentu honetan urrats asko eman baldin badira ere bai urrunketaren inguruan, horrendikan 70 euskal preso daude Estatu Espainiarreko espetxe ezberdinetan, hortaz urrunketarekin ez da amaitu, salbuespen neurri garrantzitsu batekin ez da amaitu, baina baita ere, badaude beste hainbat, ez? Orduan, espero duana da, aurtengo urtean, salbuespen legedi horren neurrien inguruan, urratsak ematea, eta pixkanaka euskal preso guztiek Euskal Herriko espetxeetan haien eskubideak bermatuta egongo diren nolabaiteko norabide batean edo bide batean sartua egotea, ez? Horrek esan nahiko lukeena zen, espetxe nolabaiteko, azkenean ez dugu privilegiorik eskatzen duguna da, legea aplikatu dadila, legea aplikatuko balitz, momentu honetan urrats asko emango liratekelako gai honi dagokionean, ez? Hortaz, ez gara hemen ezer eskatzen, privilegiorik eskatzen edi, baizik eta benetan legea aplikatu dezatela, eta legea aplikatuta, eman daitezela etxeratze prozesu azkar, etxeratze prozesu horiek. Gu nahiko positibo gaude, nahiz eta aurreko esan bezala burukastea gogorra izan den atzera pausu horrengatik, eta nik daukat konfiantza, esan bezala legeak berak bermatzen duelako gauza asko, eta gainera nik esperantza daukat, esan dudan bezala, jendearen gehiengo zabal batek egiten duela honekin, ez? Orduan besterik ez dutela izango. Lehenago edo beranduago, nahiz eta batzuk eusten dioten mendeku horri eta sufrimendu fortze horri, nik esperantza dukat batez ere jendearengan. Legeak behintzat pausu horiek emateko alde dago, eta nik espero dut gero eta tarte gutxiago izango dutela horiekin amaitzeko, gero eta haserre handiagoa da horrelakoak gertatzen direnean, ez? Ulargaitza delako. Orduan nik esperantza dukat mugimendu horrekin lehenago edo beranduago lortuko direla gauzak, noski. Orduan orain elkarrizketa bukatzeko, zeozer gehitu nahi baldin baduzue, ez aipatutako zeozer, zuen txanda. Ni hasieran aipatu danaren hildotik, ez? Ni zentratuta gehiagumen afera horretan, esan dudana. Dagoela izadiren kasua oraindik mahai gainean, izadi gurasorik gabe. Soluzioak behar direla Euskal Herrian hori guztia bermatzeko, eta gero ere ez da asko aipatzen, baina pandemiagatik senide pila bat daramate, hilabete pila bat senideak ezin besarkatu, espetxan den guraso guztiak ezin beraien seme-alabak besarkatu, ez? Horrek daukan gogortasun guztiarekin. Hori izadiren kasua, baina beste 10 ume daudela ere, ja ez gurasoak etxean, sikiera gurasoak ezin besarkatu, ez? Orduan horri eman bartzeko egiten bide bat, urgentziaz. Bai, eta nik azken batean errepikatzen ari garena, baina badela ordua salbuespenarekin amaitzeko, eta salbuespenarekin amaitzeko borondate politikoa besterik bakarrik behar dela, eta norabide horretan guri dagokigula salaketa eta kale aktibazioa, baina beste batzuei ere badituztela beste batzuek ere bai etxeko lan dexente, eta guk hortan eragin behar dugula. Azkenean, testu inguru sekula zentzurik izan ez baldin badu ere Euskal Presoei aplikatzen zaien salbuespenezko legedia, orain gutxiago, ez? Gizarteak urratsak eman ditu, lehen aipatu dudan bezala hemen biolentzi bat orain dela 10 urte desagertu zen, baina oraindik jarraitzen du sufrimenduak eta gatazka nolabait esateko, eta norabide horretan uste dut beharrezkoa dela, nahi baldin badugu gizarte justuago bat eta gizarte osasuntsuago bat, guztiok irabaziko dugun terreno batean nolabait ere beharrezkoa da presoen korapilo askatzea eta presoak lehenbairen etxerako bidean jartzea. Oso ongi. Honekin bukatutzat ematen dute elkarrizketa, orduan eskerrik asko bi etortzeagatik eta guzti hau gurekin partekatzagatik ere bai. Mi esker. Zuei.
Ikus ditzagun Iruñeko udaleko albisteak. Parmako bastioia eta bateria basua birgaitzeko lanek aurre ikusitako erritmoan egiten dute aurrera. Gaur goizean udaleko hirigintza batzordeko eta gerentziako kideek Enrique Maia alkatearekin batereak gotorleakoa bisitatu dute. Obraren esekuzioaren egoera ikusteko eta lanen jarraipena egiten duten udal teknikarien eta obraren proiektua eta zuzendaritza idatzi duen taldearen, Marta eta Miguel Monreal Vidal arkitektoaren eta lanen arduradunen Construcciones LH azalpena jasotzeko. Obretan zehar Iruñeko gotorlekuaren jatorrizko trazadura osatzen jarraitzen duen aurkikuntza bat gertatu da. Beheko bastioiaren eta aurrez aurre duen normaren arteko lubanarroan adreiluzko arku bat agertu da arrotxapeako atezubia altxagarrirako sarbidea emango zuena. Bestalde, modelismoa eta estrategia jokoak Gazteriaren etxera iritsiko dira larunbat honetan otsailaren 26an 2 urtez kanpoan egon ondoren. Iruñeko udalak aisialdi monografikoko arratsalde bat programatu du 12 eta 30 urte bitarteko gazteentzat eta parte hartzaileek historiako estrategiarik onenak taularatu ahal izango dituzte jolasean, agertokietan eta guduetan. Jokoi esker aurkariek historia klasikoko figura garrantzitsuenak parekatu ahal izango dituzte, baita estratega berrienak ere. Ameslarientzat etorkizun distopikoan edo Star Warsen unibertsu konplexuaren barruan aurre egiteko jokoak ere egongo dira. Bukatzeko Iruñeko udalak 6.430.425,88 euro jasoko ditu Espainiako gobernuaren PRTR berreskuratze eraldaketa eta erresilientzia planeko udalerrientzako laguntzen deialditik Next Generation EU funts europarrak kudeatzeko. Diru laguntza jaso duten proiektuen artean honako hauek daude. Trinitariosen igogailua, bizikleta sareko jarduketak, Labriteko bidegorriak, Baiona etorbidea edo Bernardino tirapu, eskola inguruneetako esku hartzeak eta oinezkoentzako pasabide seguruak. Udalek inbertsio berrietarako edo dagoeneko hasita dauden jarduketarako laguntzak eska zitzaketen, baldin eta deialdea hasi zen egunean abuztuaren 23an amaitu ez baziren. Gaurkoan, Gazteok bai ekimenetik Gaizka Nabarlaz etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Kaixo? Egunon. Zer moduz Gaizka? Ondo. Ongi? Ilusioz bai. Oso ongi. Kondeguzu pixka, zer da Gazteok bai ekimena? Bueno, Gazteok bai, Geroa bai koalizioa, Geroa bairen alde egiten duen gazte erakundea da. Erakunde Nafarra eta politika progresisten alde egiten duena. Eta zergatik sortzen da Geroa baitik Gazteok bai ekimen hau edo gaztei zuzendutako ekimen hau? Bueno, politikan beharrezkoa da gazte politikak bultzatzea eta bueno, Gazteok bai duela zenbait urte jaio zen eta bueno, hainbat jende pasa da erakunde honetatik eta orain nahiko berritu dugu erakundea, gazteagoa den jendearekin eta bueno, esan dudana, pentsatzen dugu oso importantea dela gaztea den jendea politikaren barne egotea, azken finean gizartea oso plurala delako eta Gazteok ere hor zer esanik dugulako, ez? Eta zer egiten duzu orduan gazteengana heltzeko? Bueno, guk badugu programa oso sakon bat, baina egia da politikan zehatzak izan behar dugula eta egun gure ekintzak 4 alor garrantzitsuetan oinarritzen dela. Lehenengoa, Nafarron identitatearen alde egiten duena alorra, oso garrantzitsua dela uste dugu gure autogobernuaren defentsa tinkoa egitea, horri esker politika progresistak ahalbidetzen ditugulako.
Beste alor bat eta bigarrena aldaketa klimatikoak eskatzen duen eta larrialdi klimatikoak eskatzen duen egoerari begira ekintzak bultzatzea. Ikusten ari gara Nafar gobernuak eta zehazki Itziar Gomezek Geroa Bairen parteide den Itziar Gomez eta kontseilaria den gurekideak bultzatzen ari den ekintzak, Nafarroako kanalaren estaltzea, komunitate energetikoak bultzatzea eta bar. Beste hirugarren ekintza garrantzitsua politika progresistak eta hauen barnean LGTBI politikak bultzatzea. Zentratu gara trans pertsonen politikak bultzatze honetan, ze uste dugu osasun publikotik oraindik ere asko egin dezakegula, trans diren pertsona hauek haien prozesuak aurrera eramateko osasun publikotik ahalbidetzea, ez? Eta uste dugu asko itxaron behar dutela osasun publikotik prozesu hauek aurrera eramateko eta askotan ja berandu dela, ez? Beraz hori bermatu behar dugu eta horretarako gaude gazteok bai, politika hauek bultzatzeko eta pertsona hauei haien bizitzak errazago egiteko. Eta laugarren ekintza multzoa eta hirugarren hauek ahalbidetu behar dituena bizikidetza osasuntsua bermatzea gizartean, ez? Gazteok bai beti oso argia izan da gizartean eman diren biolentzien aurrean eta uste dugu alde batetik eta bestetik memoria, justizia eta erreparazioa bultzatu behar ditugula, politikak alor guztietan osasuntsuak izan daitezen eta beraz gizarte osasuntsu bat bultzatzeko. Oso ongi, eta oraintxe bertan zenbateko parte hartzea daukazue gazteok bai ekimenean edo zenbat jende zaudete hor lanean? Egia da, Nafar gizartean politika arloan gazteen parte hartzea ez dela oso handia, baina esan dezakegu gazteok bain 50 pertsona inguru biltzen garela, eta bada jendea beste jendea baino gehiago inplikatu daitekeena eta ez. Eta gero koalizio eta alderdi guztietan bezala, ez? Exekutiba edo direkzioa aurrera ematen duen pertsona talde bat bagara eta pixka bat egunerokotasunean gaudenak, ez? Duela gutxi, Gaizka, Valentziara joan zineten gazteen batzarrera. Zer da Valentziako gazte batzar hori eta nola sortzen da haiekin elkarlan hori? Bai, eta gainera kriston ilusio sartu genuen batzar hori Konpromiseko gazte erakundeak bultzatu zuen, Valentziako Konpromiseko Jobes PB izena duen gazte erakundeak, eta haien kongresua espotu zuten eta gainera gu gonbidatu gintuzten, ez? Eta haiekin harreman oso estua dugu batez ere bi arrazoirengatik. Lehenengoa, haien identitatearen defentsa tinkoa egiten dutelako, valentziar identitate horren defentsa tinkoa egiten dutelako, eta bigarrenik, eta oso garrantzitsua dena gaur egun, politika progresistak bultzatzen dituztelako, ez? Eta azpimarratu behar dugu, egun, estatu mailan eskuin erradikala geroz eta indartsuago dagoen honetan, progresistak garenok batu behar dugula eta politika progresistak bultzatu, ez? Eta zer ekintza mota egin zenituzten batzar horietan, batzar horretan? Batzar horretan nagusiki exekutiba berria erabaki zuten eta datozen urte hauetan zeintzuk izango diren haien politika pixka bat zehaztu zuten, ez? Eta guk posibilitatea izan genuen hitz egiteko eta esan dudana, ez?
eskuin erradikala geroz eta indartsuagoa dagoen honetan, indarrak batu behar ditugula ez esateko. Gaiaz pixkat aldatu zoren, Gaizka. Hemendik aurrerako helburuak edo zeintzuk dira, ze aurre ikuspen dituzue ezakit adibidez 2022-erako? Bueno, politika oso aldakorra da, ez? Egun batetik bestera aldaketak ematen dira eta horretarako prestatu behar ditugu, ez, gure buruak. Gazteok bai argi dauka zein den bere agenda eta horrekin ibiliko gara, esan dudana, ez? Nafarroaren defentsa tinkoa, aldaketa klimatikoaren aldeko neurri sendoak, bizikidetzaren aldeko neurri sendoak eta LGTBI politikak. Eta adibidez, hori hasieratik aipatu dituzu zuen helburuak, ez? Uste dut hori argi geratu direla, zein helburu dituzuen, baina zer ekintza motak garatu behar dira gazteekin helburu horiek lortzeko eta gazteetara heltzeko? Bai, egia da, Gazteok bai bezalako erakundeak ez direla Nafar parlamentuan, ez? Eta beraz, erabaki horiek hartzeko zailago egiten zaigula, ez? Baina bai, gure buruak prestatu behar ditugula eta erlazio eta harreman sendoa izan behar dugula parlamentuan dabiltzanekin, ekintza horiek aurrera emateko, ez? Eta gure iritziak ere helarazteko, ez? Zeren batzutan, politikan izatea eta parlamentuan egunero hor lanean egoteak batzutan, baina baita ere askotan gizartearen egunerokotasunetik kanpo uzten zaitu, ez? Eta horretarako hor indartsu egon behar dugu eta gazteak inplikatu horiek egiteko. Adibidez, zer esango zenuke dela horrela ezaugarri garrantzitsu bat gazteen atentzioa lortzeko, ez ezakit adibidez sare sozialak, bideoak edo zure ustez zer egin behar da gazteen gana heltzeko? Bai, egun sare sozialek indar handia dute, batez ere informazioa bizpahiru hitzez bidaltzen delako, ez? Eta ez aldiz egunkaria irakurriz, ez? Beraz, erakargarriak izan behar dugu hor sare sozialetan eta batez ere pragmatikoak, ez? Erakutsi behar dugu politikak balio duela, eskuin erradikalak oso peligrosoak direla eta horretarako politika pragmatikoa egin behar dugula, politika errealista eta horretarako sare sozialak importanteak dira eta batez ere sare sozialak bai, baina gazteon inplikazioa ere bai. Eta orain, momentu honetan atzera begiratuta, uste duzu markatu izan dituzuen helburu horiek lortu dituzuela? Bueno, askotan lortzen dira eta beste askotan ez, realistak izan behar dugu guk gure buruekin, ez? Guk markatzen ditugun helburuak noski lortu nahi ditugula, baina lortzen ez baditugu, lortzeko aukerak izan ez ditugulako, edo eta adibidez parlamentuan gehiengoak lortu ez direlako, ez? Aurreko legegintzaldian ikusi genuen euskara legearekin, ez ziren gehiengoak lortu nahi genuen euskara legea bultzatzeko, eta horretan, ez? Jarraitu behar dugu lanean, nahi dugun euskara legea lortzeko, baina hala ere gehiengoak lortzen ez badira, lortutakoarekin konformatu behar dugu, ez? Azken finean hori da demokrazia eta ezin ditugu gehiengoak aldatu, gizarteak aldatzen ez baditu, ez? Orain Gaizka elkarrizketa bukatzen joateko, zeo zer gehitu nahi baldin baduzu, berriro ere zure txanda. Bueno, azpimarratzea politika gaur egun geroz eta garrantzitsua dela, errealistak izan behar dugula gure politikekin,
eta batez ere hemen gaudela gazteon kasu honetan bizitzak errazago egiteko, ez? Etxe bizitza arloan, enplegu arloan, baina batez ere markatu ditudan alor hauetan, ez? Nafarroan identitatea, LGTBI politikak, aldaketa klimatikoa eta bizikidetza, eta horren alde izango gara gazteok bain. Honekin bukatutzat ematen dute elkarrizketa Gaizka. Eskerrik asko etortzagatik eta informazio hau hemen partekatzagatik ere bai. Primeran eskerrik asko zuei gonbidapenagatik eta lehen esan dudana, ez? Plazerra dela euskaraz elkarrizketak egitea eta hemen gaudela horretarako. Oso ongi, eskerrik asko. Primeran. Eta hau izan da guztia gaurkoz, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.